Lanusteak egiten ari dira gaur Orozkoko Artiatz lantegian gehiengo sindikalak deituta langile bat kaleratu dutelako. Ya, hau ez da oingo gauza bat. Kontu eda Artiatzek Adam Fuzek hartu honetik Artiatz egon direla kanporatu indaudiez langile batzu. Orduen, oindala gitxi egon gintzen konbenioa negoziatzen eta esan gendun edo hartu gendun konpromisoa beste langile bat edo behargin bat botatan baudien kanpora guk erantzungo gendula. Eta hori da pasau dana. Udan, bakasinotan egon garenean, lau urteko kontrato releboa euken bateri, ba, bota indaudi edo, ez dautzie fijo indefinido egin. Eta lanpostu horrek jarraitzen dau. Eta betetzen da eventualakaz, orduen guretzako argi dago despido bat dela. Eta hori dalata, induguz paroak, erabili dugu paroa gaur gaubean, gaur goizean, eta gaur arratsaldean, eta biger ere bai. Eta horregatik gauz hemen, denuntziateko hori eta horrez batera denuntzietako bebai enpresan eventualidadea oso ondia dela eta ba, ezin dugula onartu enpresak daukon mudue funtzionetako pertsonakaz. Bueno, enpresak erabiltzen dauen argumentua ez eiteko indefinido da, ez dauela pasau prueba bat eurek ditutun dutxie matriz kompetenzial horretan froga bateri eta froga hori da eskluyente. Hau da, espada pasetan edo bere puntuazioetan emoten badau zero, ba emaitza zero da. Kontu eda, honek ez dauela esaten langileak balio dauen edo ez da arma bat, enpresak erabiltzen dauena, ba, eiteko berak gure dauena eta langileen artean generatzeko dibizioa eta ambiente txarra.